Bueno, Igor Rodríguez zeazgaz, errexan Igor Urrutxe lezen zautzen dana. Zoixonak, Igor? Eskerrik asko. Bueno, txapel urdina zurten dozule ikusten dut, txapel urdine akordara ingoro, bigarren txandan urten da benigere lixez ezela. Zeuen aurre ikuspenen arabera, 24 eta 30 minutuko aurre ikuspena eguan hortarkin. Bai, egiz izan ez dut denporan pentsaten urten. Anaxia zegatu nitxan txeko eta anaxi bizkak itxitxoa bilela eta bigarren grupo jongo tranquil, lehenengoko buxa aile orduko atzin gehatu azta eta gero... Bale, nik... Zurak gale eta... Anaxia aiara, ontsi behin eta aiara. Zalai trago bat dugartzen. Hori da. Bueno, Igor, zu gaur egune Markinan zabiz entrenadore lanetan, ez da? Bai. Ikusten Markinatik bekarri zuzela talden batzuk. Bai, launtxu bat karriro eta jute zen bera igaitxea beran bostin eta pasan rutin animan eman da guztagon. Bakarra torri den? Gaur bai, gaur bakarra torri den. Markinako jaixak ontsia matxu barriz, ikaramenak matxu barriz, da ondiokan igual ajia zerbiliko horiare. Bai, baina hau tranquilera. Bueno, lehen komentatek duen 38 garran itxas lasterketa dela urtengu, Elena Fernández Iturrio zen memoriala darun izena. 38 urte edo 38 edizionotxan, esan genke Igor, igual 38-ak eizule, ero 38 eskari 38. Bai, horre behiuk hori, 38. Akordatena lehenengoko anaxik imanela, eta berak ez bat horretuko, 17. Lauta 8 eman berak, eta pasenik urrengoko urtean dago, eta behatzixan pentsatu egin eban aldata handik aurrea, danak eitxugaz. Gaupaziaz betorritxena, Markinan gaupazien, Markinako garamenetan gaupazien, gero igaietxe horretxe. Gaupazien, inarretxe, atxake bronki bota eta hamen egin duen. Ez makala. Bueno, eta gaurko igai aldixe zelako izan da? Ondo, egiz izan itxoso darrauan eta disfrutaten. Olako isi guztien gazku, bare, bizkate pikadillo. Hamendik ikusten da, bare dela, baina lehen nahiaranak eta beste bat pesazku, hemen bare ikusiaren gero itxoso zabalin bizkate olatotxu egienela. Bai, hasi olatuk izenak horrek egia itxeko, bueno, niri gustaten gazta, naxa erotea, bare baino bizkate pikadillo hobeto moldaten gara. Osondo, bazkarrik asko Igor, da zoizona. Zeuei, eskerrik asko.